Ongi, egia esan oraindik pixkat ilunbeko burbuila doz, atmosfera horren barruan ateratzen, baina oraindik ere lasai pasiatzeko denbora nahi beste hartu gabe, baina esango nuke orokorrean pozik eta bizitzak eman didanez, momentutxo hau bizitzen saiatzen eta gozatzen edo artxibatzen saiatzen kariñoz. Larunbata nahiko era lurtarrean bukatu genuen, pozik, besarkada askok bilduta eta gero etxeko txikiak aten dituz, egia esan, etxeko txiki erantzunez, ez gaude ohituta elkarrekin egon gabe arratsalde oso bat pasatzen, orduan beraiek goxatzen batez ere eta poz hori bizitzen eta konpartitzen. Arnasa dut puru, zuaitzak liburu, guda hau ez da guda, guda honek gudu. Gure testu inguru ta giza inguru, bagatoz hain seguru ta hain inseguru, eta naizta mundu honek isildugu, ahots kordez zerbait nahi dugu ehundu. Eman nizkion buelta asko horri eta aurkeztu edo ez zalantzan egon nintzen horretan ere asko aztertu nuen nondik nahi nuen aurkeztu ezkero, eta zer eman ezaken eta zer eman zizaioken horrek ere niri eta nire inguruari. Nik eman nahi nion lurra eta garai honen temperatura nolabait, eta gero bizi egin nahi nuen 5 urtetan Gipuzkoan izan den, Euskal Herri mailan, bertsogintzan izan den mugimendu horren lehenengo dardara hori, lehenengo bistaratze hori bizi egin nahi nuen, eta hor egon eta eragin, ez egin ze eskalatan, baina behintzat gozatu egin nahi nuen, 2011an sailkatu nintzenetik lehenengo aldiz finalera, Gipuzkoako finalera, izugarri aldatu da finala, eta ilusio handia neukan final hau gorpuztu eta egituratu aurretik ere, antzerako final bat egituratu zedin, eta bizi nezan, konpartitu nezan, sortu zitezen bestelako elkarrizketa batzuk, eta horretarako ilusioa neukan, eta personalki norberak bere bertso bidean nahi izaten du bilaketa horretan segi, pausoak eman, garatu, eta opanion nire inguruari, lehenengo, eta nire buruari ez bereziki sufritzea, gozatzea, arnasgune bezala ere hartzea bertsoa, eta pausu bat gehiago ematea. Emaitza edozein zelarik ere, nik hausnarketan garapenean autu estetiko edo erregistro hortan, gama hortan, norberak bilatzen duen hortan, espresatzeko bide modu kode hortan, beste pausu bat eman, edo beste gauza batzuk saiestu, deskartatu, bilatu, pixkat hori, beste doitze bat eta beste bilaketa bat. Eta gero uste dute euskalgintzak behar dituela ospatzeko guneak eta elkartzeko guneak, ilunbeko finala adibidez horietako bat izan ziteken, eta hala izan zen, eta uste dut poix hori egontzela, eta gero esango nuke armail transfeminista horrek ere asko eman diola txapelketa honi, eta hori ere ikusi nahi nuen, bizi egin nahi nuen, eta gozatu egin nahi nuen, eta finala hori beste bertsolari askok ere osa zezaketen, eta asko emango lioketenak, geratu dira kanpoan ere, bertan zeuden horiekin gozatu egin nahi nuen eta bizi egin nahi nuen, elkarrizketa horiek sortu eta habitatu. Egia da, arnas luzeagoko txapelketa bat izan dela niretzat. Arnas luzeagokoa izan da, lehenagotik hasi nintzelako prestatzen. Sekula baino lehenago. Urte hasieran izan nuen ume txiki bat, orduan
prestatzekotan, banekin hilabete batzutako geldialdia izango nuela hor, orduan, lehenagotik hasi nintzen, irakurtzen nien naiz bertsozarrak irakurtzekoa izan, beste interes batzutatik, gehiago iritsi naiz sorkuntzatik, tradiziotik baino bertsora. Eta, jakimina hortik sortu zitean, bertsozar asko irakurtzen egon naiz, bestela ere irakurtzeko joera izan dut, baina gehiago ibili naiz hortan. Elkartzen ere ibili ginen, Julio Soto ere txapelketa prestatzen ari zen hortan Nafarroako txapelketarako, elkartzen hasi ginen orduan, gero etenaldi bat izan zen, Diez Beñat Gaztelumendik berak asko lagundu dit, ona etortzen, da bertxokide gehiago ere bai, Anela Baka ere ibida hemendik eta Maider Arregi eta Oian Aranarekin ere, bidea konpartitu dut eta lujo bat izan da hori, eta tartean atsedenak izan ditut. Eta gero, txapelketa bat presta liteke 1000 modutara eta bakoitza dauka bere modua, izan daiteke bat kuadernoan lanketa, errima, hitz, albiste bakoitza, ez dakit bakoitzaren unibertsoa, nola eraikitzen den, baina nizan naiz paperean kokatzekoa ideia garaiak eta pixka deskarga bat egiteko bilatzeko hitzak eta konturatu naiz fisikoki ezinezkoa zela aurten niretzat hori egitea, nire denboraren 90% norbait besotan neukala, pasa dudalako eta fisikoki ezin nuelako idatzi. Orduan beste era batera eta pasiatu dut gehiago, arnas ere horrekin lotzen ez, mugimenduan gehiago eta etenekin, baina gauza batzuk kentzen dizkizu horrek eta zorroztasun mota bat kentzen dizu, beste zehaztasun bat ematen dizu etengabe momentuan zaudelak, orduan beste era batera. Eta gero, arnasari eta konpainari eta lagunei dagokienean, hain zuzen, naiz eta lagunekin esklusibidadez eta parez pare eta konversazio batean egoteko denbora askoz gutxiago izan dudan, asko estimatu dut ahalegin hori egin dutenen jarrera, prestutasuna eta denbora. Xelebrea dirudi horrela esateak, baina honetzako oso garrantzitsua izan da, Miren Amuriza eta Nerea Ibarzabal bertso saio baten aurretik, Oiartzunen kantatu bertzuten bertso saio baten aurretik, etortzea kafe bat hartzera elkarrekin eta komentatzea eta geure bizitzez, baina bertsoaz hitz egitea, sorkuntzaz, kulturaz, gure munduez hitz egitea. Oiana Iguaranekin paseo eder bat eman izana txapelketa erdia, elkarrekin kontu batzuk esateko, baina baita ere bertsoaz hitz egiteko. Etzen garrantzitsuena agian, baina hori guztia esan dudana, prestutasuna, Julio ere etorri izan da, Beñatek hasieratik bertso eskola labur-laburrak txiki-txikia zenen umean egiteko prestutasuna, añorgatik ona etorrita, oso lagunduta sentitu naiz. Etxetik ere bai, baina etxekoa suposatutzat edo kontratuan dator, adostasun hortan, beste sare horiek, batez ere adin batetik aurrera ere ehuntzen zailagoak direnak edo mantentzen, eutsi egin haute eta badakit ez litzatekeela posible izango horiek eutsi ez banindute, horiek artikulatu ez balira, Oiana Bartrak ere ez balida tarteka puntu sorta badialiko pasiatzen indoala puntuak erantzun nintzen, basotin indoala, hori guztia funtsezkoa izan da. Eta hori, izan da denbora luzean, ez intensiboan, baina oso era zabalean eta politean. Ez dira ez izango biderik motzenak, aditu ditut zure mingainta hortzenak, alfombra morearen aldarri ozenak, ez gaituzu asko zaintzen gero gatozenak, ez gaituzu asko zaintzen gero gatozenak. Bale zainduko dut aktoreon klana, urrengoentzat behintzat ez usteko lana, eta ez dadin mindu gure harremana, rumba bat erosiko dugu erdi bana, rumba bat erosiko dugu erdi bana.
esango nuke orain arte iaia txapelketa gehienetan, oso disgustora gehatu nahi zenetan kenduta, askotan gau hortan bertan ikusi izan ditu dela. Eta aldiz, larun batean, batetik nekatuta nengoen, eta banekin hurrengo egunean zer erantzuna eta nori erantzuna batez ere izango nuela, baina gorputzak ez zidan eskatzen errebisioarik eta personalik egitea, ez da kolektiborik ere. Zapore horrekin, sensazio horiekin geratu nahi nuen. Azkenean, barne mugimendu handia da, han egotea. Uste dut, entzutera doan norbaitentzat ere badela, hainbeste jende eta hainbeste energia mugitzen den leku batean, eta hainbeste gauza gertatzen diren poliki, pauskatzen, eraikitzen diren momentuan egoteak, denok astintzen gaituela, eta holtzan, pixkat, inpakto handiagoarekin. Ordan, utzi nahi nuen pixkat, sensazio horiek gera zitezen, pausa zitezen, sedimentatzeko eta gero aztertzeko hortik. Adibidez gogo handia dakat, ez ditut entzun ez beinaten, ez aneren ganbarako ariketak, eta badakit diren bertsolari puskak izan da izugarri ona direla, gainera hala entzun dut. Eta gaur anerekin hizketan egon naiz justu goizean, eta badauka gogoa entzuteko, baina patxadatik entzun nahi ditut. Eta ez, oraintxe egun hauetan bizi dugun etengabeko estimulo eta erantzun behar horretatik, pixkat patxadaz, izango dira egunak, izango dira urteak, entzuteko eta ilusioz entzungo ditut. Beste bertsokide gehienak ere ez nituen entzun, justu bularra matera atera nintzelako nire ganbarakoa hurrengo entzunuen pixka bat neritzena, eta ez nituen entzun, orduan badaukat gogoa horretarako, eta intentzio osoa, baina izango da, hortarako tartea ere. Egitan izan nuen sensazio bat, ahalegin handia egiten ari ginela holtzan geunden guztiok, eta benetan bertsolari kide guztiek utzi zutela beraien sinadurarekin lotzen dudan zerbait. Marka bat, hitz bat, errima bat, bertsoaldi bat kasu batzutan. Iruditzen zait denek egin zutela eta momentu bateko lilura, uste dut denekin bizi izan nuela momentu bateko lilura bertsokide guztiekin. Gainera oso ez da bat ere egokia izan ez, sensazio hutsetik iritzia ematea, ze gero, ihes egiten dizute gauza batzuk, baina hanek izugarrizko txapelketa egin du eta sensazio eta sendotasun hori antzen baten nion, hamarreko txikian poz handia mantzian berarekin kantatzeak, beinatek beti dauka mamia begirada fin hori, iruditu zitzaidan Aner izan zela izugarrizko ekarpena saioan, ni txundituta geratu nintzen momentu batean baino gehiagotan, eta nola abiatu zuten finala adibidez, Andonik eta Anerrek ere iruditzen zait oso ausarta eta oso garrantzitsua izan zela finalarentzat. Izan zuten jarrera, izan zuten ausardia hartu zuten neurriarekin, eta gero bakoitzak beretik eman zuela izugarri pila. Eneritzek ere beretik, bere lurre hortatik mordo bat eman zuen. Nereak bere serengeti, bere animali fauna guztia atera zuen, bere umore berezi horrekin, gero Oiana ikusten nuen distira izugarriarekin. Oiana egin nengoen bertxotan, entzako Euskal Herriko bertsolari onenetakoa da, dudari gabe, baina ikusten nuen bertxotan zoragarri, ikusten nuen denok zaintzen ari zela gainera, uste dut, elkarren artean ere, orokorrean egon zela zaintzeko jarrera eta elkar babesteko eta indartzeko jarrera, bai prentsaurrekotik hasita eta bai finalean ere. Baina hori, Oiana ikusten nuen, egin zezaken guztia egiten, bertsotan distira egiten, ondoko ere argi egiten, eta sentsazio oso onak neuzkan bertsokiderekiko ere, iruditzen ari zitzaidan, momenturen batean, beti da ez, gero gazigo oso momenturen batean denak ari zirela gozatzen. Jarriko dizkiegu belarriak ketan, arrakala handi bat sortzeko paretan, herri hau zaildua da jada, gatazketan, dena ematera goaz alaia benetan,
ea nor kabitzen den gure bafletan, ea nor kabitzen den gure bafletan. Bizitza ulertzen dut kantuta aldarri, sormena ez dut inoiz gozeta egarri, ames gaiztotik nahiko nuke iratzarri, kanta dezagun ane beiratuz elkarri, gora herria eta sarri, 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 gora herria eta sarri, sarri, sarri. Ikusi bakarrik ez, gainera txapelketako nien naiz bat ere zenbakizalea ez objektiboa, baina objektiboki eta zenbakizale izanik ere uste dut argi dagoela, izugarrizko jauzia eman duela, belaunaldi horrek ez, badatorrenak hemen dagoenak eta eragiten duenak ez, batzutan esaten zeresana emango dute, zeresana eta zer pentsatu ematen dute, ez aurten ematen ari dira eta ekarpen handiak egiten ari dira, eta gure belaunaldikok asko jaso dugu, zarragoengandik eta hortik gatoz, eta beste gatazka batzuetatik gatoz, eta ez, Larrizko gatazka bakartzat hartzen zen hortatik gatoz, eta asko jan dugu, edan dugu, eta bizi izan dugu hortatik, baina izugarri eman digute gazteagoek beste belaunaldi horiek, nik uste dut, nik bertxotan motibatuta jarraitzeko, hain zuzen, beraiek auspotu gaituztela, nautela nire kasuan esango dut, baina uste dut gaituztela, eman digutela zer pentsatu alur berri bat, konversazio bat, eman digutela distira, eman digutela berritasuna, eman digutela mamia, zalantza, gauza mordo bat. Zorionak alaia, nire miresmena, bertso eskola danei, aurtengo omena, irakasle guztiei, gure aitormena, eta joan zirenei ere aipamena. Irakasle guztiei gure aitormena, noraino iritsi den hasi zenutena. Bere irudiarekin hori durtzeit, pausu bat, ez? Egin zuena da hori, teloiaren atzetik aurrerako pausu hori, berari entzun diodanez edo sentitu diodanez, inuzentziatik, zorionez, askotan ez, pausu horiek, batzutan ez da ausartia, gero da ausartia ez, batzutan inuzentzia, baina zorionez eman egin zuen pausu hori, orduan, erreferente bat da niretzat, eta mugarri bat jarri zuen, denok silueta posible gehiago irudika genitzan holtzetan, eta uste dut aitortza bertso munduan denok egin diogula, denok miresten dugula, baina batzutan miresmena eta aitortza ongi dago, baina antxe gorputza jarri, 6.500 persona horrean, eta txalokada hori jasotza ere, agian, tokatzen zen, eta oso pozinago hori bizitu zuelako, eta guk atzetik hori gozatu genuelako. Orduan, etzako ore bat berak irudikatzen duen horren atzean, gu bere perspektiba privilegiatu hori izan genuelako. Elektrodoak ipini, lepoan estutu poltsa, ta gero egon isilik eta sinatu aitortza.
ta orain ni hemen nago. Erdizka daukat kokotxa, nola transkribatuko dut bere dardara hotsa. Ez ditut bertsoaldi guztiak entzun eta orain zalantza daukat. Esango nuke erosoen agian lehenengo ganbarakoan izan daiteke, ez da, erosoa ez da hitza. Ze eroso ez nintzen oso mugituta. Ez nuen uste hainbeste mugituko ninduenik bertsoaldiak berak, uste nuen hotzago sartu nintzela, baina ez. Baina bai sentitzen nuela nondik egin edo zentzua zeukala. Horri buruz kantatzeak. Eta hortan nengoen. Eta agian ere txapelketa hontarako erronka edo sensazioa bazen esan. Hainbeste jende egongo denez eta hainbeste malabar egin ditugunez, txapelketa hontan ere parte hartzeko, esan. Goazen zerbaiterako erabiltzea. Eta orduan sensazio agian betena hortxe izan nuen. Eta bertsoei dagokionean, bertsoak sortzeko, batzutan sortzen den jari hori garbien agian 8ko txikian eta 10ko txikian. Sumatu nuen 8ko txikian beinatekin ere konfiantza eta ilusioa neukalako ere jolas horretan aritzeko eta 8ko txikiak ere norbere buruari ematen diolako alako lasaitasun bat, jolas bat erantzuteko errestasun bat edo ez, aurre jarrera bat. Eta gero, 10ko txikian ere gaia, oso gaur egungoa eta egokia iruditu zitzaidan plazaratzeko kartzeletan aurrez letra bidaltzaren hori. Eta gainera anerekin ere, bertso eskolako kide lagun, eta miresten dudan beste persona bat bezala, eroso egon nintzen eta bertsoak ekartzeko momentuan agian hor sentitu nintzen orekatuen, esango dugu. Azkenean, bertsoa gauza mordo bat da, baina bere berezitasun handiena da momentuan gertatzen dela. Orduan, komunikazioa da, jendearekin, momentuarekin, garaiarekin, norbere gorputzaldiarekin, orduan jolas hori dago, eta etengabeko, esango nuke, kodifikazio hori dago. Etengabeko adostasun edo desadostasun bat, hurbilpen, urruntze bat ikusentzulearekin, ezta? Orduan, bai, jolasa, uste dut jolasa norberaren baitan dagoela, ez, eta bertsolariok beti daukagula jolas hori gure buruarekin eta gaiekin eta munduarekin daukagun harreman horrekin, baina esentzia eta funtzio guztia, oinarria eta nire iritzez merezi duena harreman hortan dago. Eragiteko edo ez eragiten asmatzeko posibilitate horretan eta harreman horretan, konexio horren bilaketan edo horren trentzatze horretan, uste dut hor dagoela. Egin genezakena edo egin nahi duguna beti bide hortan dagoela. Pentsatzen dut, atxeden pixka bat hartzea tokatuko dela. Nola deskantxatzu bertsolari batek? Ez dakit nola deskantxatzen den bertsolari batek eta gero, hain gara ezberdinak ere, gure artean, egia nik uste dut aje emozionala final batek denoi uzten digula, txapelketa batek, ez da bakarrik final batek, denoi uzten digula izugarrizkoa. Uste dut, askatzeko beldurra ere eta penatxoa ere ematen duela batzen txapelketan, niri ea beti gertatu zait, eta uste dut ontan berezi geratuko zaidala ez, joaten ustearen pena hori, baina, gure osasunak eskertuko du segura aski, eta nire asmoa atxedena ospatzea, konpartitzea, eta gero bila jarraitzea. Niri horrek motibatzen hau bizitza, baina bertsogintzan eta sorkuntzan bereziki, bila jarraitzea kode, erronka berriak eta entzuten jarraitzea eta bertsokideekin gozatzea. Bertsoak eman didan gauzarik onena dudarik gabe lagunak izan dira, bertsokideak izan dira, orduan igurtzi hortan eta herriz herri eta errealitate berriak ezagutuz eta gehi berriak pentsatuz, hor bilaketa hortan jarraitzeko ilusioa, uste dut geratzea dela.
Bihurtu ditzagun lagunak, bizitzaren tenplu badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu entzuten gaituztenak naizta pixkat logaletu ta etxe bihurtzen dutenak. Edo zein ez leku mendeko hitza bilakatu, den ontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskorta inprefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu.